Gastu hori dakarren sasoia heldu da. Jai zubiak, erosketak, konpromisoak eta gastu horri aurre egin ahal izateko Kutxabanken hainbat aholku eman nahi dizkizugu. Alde batetik begiratu ongi prezioak eta aprobetxa itzazu eskaintzak. Horrekin dirua aurrezteko aukera izango duzulako. Edonola ere, sustapenak eta deskontuak aprobetxatuta, erosketen zenbatekoa handi samarra izan daiteke. Ez kezkatu, ez duzu dena batera zertan ordaindu. Kutxabankek finantzatzeko bide bikoitza eskaintzen dizu. Erosi baino lehen minikredita eska dezakezu, Kutxabankeko berehalako minikreditua, online eskatu. Edo nahiago baduzu erosi eta gero, ordainketa geroratu Flexibaren bitarte. Oso erraza da, zure txarterarekin ordaindutakoan mugikorrean mezua jasoko duzu. Eta nahi izan ez gero, berehala izango duzu aukera ordainketa geroratzeko. Zeuk eskaintza honena lortu eta Kutxabanken eroso ordaintzen lagunduko dizugu. Kutxabankekin ordainketak arazorik gabe.